literaturrola. Hasi nintzen pentsatzen, segatik ni euskaldun zarra izan da, egoera askotan ez neban euskara erabiltzen, ezta? Eta nik uste dut honek lagundu doztala apur bat pentsatzeko, segatik erraminta hori eskura eukinez gero, zeitik ez dodan erabiltzen, ezta? Eta nire kasuan horregatik erabaki neban belarri prest izatea, ez? Ez neban nola baiteko erantzukizuna hartu nahi, esaten, nik onaino egingo dodala esango dut, baina gero onaino egingo dut, hori egin beharrean nik kontrakoa egin gure neban, ez? Esango dut onaino egingo dodala, baina alandabe saiatuko naz apur bat aratago joaten, ez? Eta horregaitik saiatu naz nire inguruko jendearekin normalean erdera ziten baneban euskarara aldatzen, baina alandabe erosoago nago belarri prest errolarekin bai autokritika apur bat egiteko, ez? Segatik nire eguneroko bizitzan askotan ez duten euskara aukeratzen. Eta ondoriotara iritsi zinen, zerazu hausnartu zenula. Ondorioren batera iritsi zinen, zergatik ez zenun egiten? Ondorio asko topatu nebasan, seguruak bat bez. Adibidez nire egoeran, ama hizkuntza da euskara, etxean euskara ezin dugu beti, baina arraroa zen apur bat, aita eta amaren artean erdera ziten ebela, eta gero gugaz dana euskaraz, ez? Orduan nik uste dut, nera bezaroa jone banean, 13-14 urtegaz, hor apur bat aldatu zala nire jokabidea, ez? Nebarekin erdaraz hasi nintzen, lagunekin be erdaraz hasi nintzen, eta beti mantendu dut euskara ikasketei eta lantokiari lotuta, baina apur bat aiziarekin ez hainbeste, ezta? Eta erdarara jodo gehiago. Eta adibidez, nebarekin aldatu duzu ohitura? Euskaraldian bai. Neba aita da, eta nire lobagaz 100% euskara ziten dut, ze hori da nik apur bat euskara amatasunarekin lotzen dut, ezta? Hori zaintza horrekin amaren gandik jaso nebalako. Eta nik ikusi dut errepikatzen ari garela joera hori, ezta? Umearekin euskaraz, baina nagusien artean erdaraz. Eta orduan euskaraldiaren arira saiatzen ari gara biok joera hori aldatzen, ez? Elkarren artean euskara ziten. Justu tokatu zait lagun batek kontatu zian, bera xiberutarra da, eta esan zian bira, euskaraldiari buruz, jakin dut, nire herriko okina, pentsa xiberuan herri txiki xamarra daude, nire herriko okina euskalduna zala. Eta jontzela euskaraldiko lehenengo egunean ogia erostera, beti frantsez erosten zion ogia, eta txaparekin topatu zuela okina. Eta intzuela baita ere auto-azterketa hori, ez? Zantzula, nik uste nuen bera frantsesa zela, baina berak ere uste zuen ni frantsesa nintzela. Eta ze anekdota txiki, baina zenbat esan nahi duen horrek, ez? Bai. Kontua da guk bi erramenta ditugula eskura, bat euskara eta bestea gaztelania edo frantsesa, eta gure erantzukizuna da erabakitzea zein erabiltzen dugun, ezta? Esan dezulen, zure lagun taldean edo gehiago gaztelera erabili izan dezutela edo erabiltzen dezutela, aldatu dezute pixkat? Bai, baina nire kuadrian adibidez hiru rol daude, ezta? 100% euskara ziten daunak, 100% gaztelania ziten daunak, eta apurbet erdian gauzenak, ezta? Eta apurbet erdian gauzenak batez be, aukindabie aldaketa hori hartzeko joera. Eta bebai, hausnarketa honekin egin duena izan da bebai nire sustraietara itzuli apur bat, ezta? Azkenean ikastolan eta karreran jendea batueraz ezagutu dut eta batueraz hitz egiteko joera hori dauket, baina ni askoz berosoago sentitzen naiz bizkaieraz, ez? Eta orduan igual lagunekin hitz egiterakoan esan du, ni eroso sentitzen naiz bizkaieraz, igual horregatik ez dut be hainbeste euskararik hitz egiten, ezta? Igual erosotasun falta horregatik erderara jotzen dut. Eta nik gainera ikusi dudana behintzat nire zonaldean izan da gazteak oso barneratuta egon direla horrekin, ezta? Igual eszeptizismo gehiago ikusi dut nagusien artean, ez? Gure gurasoen belaunaldian esaten, oin 10 egunetan ingo duzu euskeraz, gero erderara joango zara ostabere, eta igual egia da, edo igual ez, inok ez daki. Baina posten nago ikusteak jende gazteak be hausnarketa hori egin daula eta aldaketa egiten hasi dela, ezta? Eta hemendik aurrera zer? 12. egunetik aurrera zer? Batez be, nire erronkarik nagusiena da nire ilobaren inguruan euskaraz hitz egitea. Ez doalako gure berak nik ikusi nebana ikustea. Eta ikusi ezala, nagusia izan zaitezkela eta euskaraz hitz egin, ezta? Orduan inguruko zenideekin euskaraz hitz egitea izango da nire erronka nagusia eta batez be lagunekin. Ze danak ikastolakoak gara eta danok hitz egiten dugu euskaraz eta ez dugu hitz egiten. Eta ni lehenengoa, osea,
hori izango da nire erronka.